Hemen izan ditut, eman ditut bi egun, eskuntzako taldea, bai Tabakalerako, bai Donosti, oza, 2006 eta eskuntza mediazio taldeak egon bidatuta, eta hemen izan naiz egon gera 10 pertsona, 10 emakume, zitzaile eta, bat ipate zitzaile eta mediatzaile, mediadore bezala, eta egon gera, ba, nik proposatu die, beraiekin egon gera partekatzen, nik egiten ditudan gimnasia batzuk, nik gimnasia ditzen ditut, direnak ahotza, gorputza eta hizkuntzaren arteko ba, erlazioan oinarritzen diren gimnasia batzuk. Ahotza, hizkuntzaren arteko erlazio produktiboak eta ez produktiboak interesatzen zaizkit, eta hori gorputzarekiko ere desbordamenduak eta kontrolpean ez dauden gauzak hizkuntzaren eta tekstoa eta gorputzaren arteko erlazioan interesatzen zaizkit, beti, hoe dira nire, ez dakit nola esan, nire eguneroko elikadura arte sorkuntza aldetik, ez? Orduan bai, beti nago horretan eta beti nago gauza berriak baino gauzak beste modu batzuetan probatu nahiean, askotan ni bakarrik lan egiten ditut eta orduan horrelako aukerak dira ona niretzat, ba beste pertsonekin ba partekatzeko.